Komodi Baskonez, oina lamar urte bukatu nean. Gaurkonen, urdu baino, sensazioa zegoet, askoz bizigo dola momentu honetan hori, izoi. Sekura baino indarra handioan zegoeri. Pentsa, ze dekreto eta ze lege atatzen ari zegoen gure euskararen kontra. Claudio Sánchez Albornoz, ez dira, entzuna ez zuen, baina berak Frankoaren, bueno, bera historia lario omeoan, bera Frankoaren izan zioan, kendu diazu euskara, euskaldunei, eta zure problema haundinak, ia hortxe bukatzen dira. Alamuzko ordutan, lori asko kentutako orduko bai, izan ditu. Bai, bai. Baina, bueno, guztuako lekun aldapa egizan mendak eta hola izan ere, bai. Nahiz eta nintzontoa izan, inguru kristo musikari zizkiat, eta urdun, gauza eharketako dituk. Sure.